ikuskizunak ikuskizun gaztea da, gazteei emantzaile hitza, gazteekin egina, non musika, antzerkia eta dantza uztartzen dituen eta mundu guztiari zuzendua. Ba, izan da modu batera prozesu polit bat egin genuen, hasi ginen beraiei hitza ematen eta laborategi moduan ba, zer kezkatzen zaituek. Galdera lehen galdera izan zen zerekin ez zaudete konforme. Eta hortik abiatu da ba, ikuskizun hau eta nik uste dut balioko duela, bueno, batez ere dantza, dantza kaleratzeko, plazaratzeko, musika eta euskera eta gure kultura eta baina modu berrietan oinarrituta. Ikuskizun honek edo dantza hauek edo ikuskizunak eman die pixka bat beraiei. Beraien artean talde gehiago egiteko aukera, hasiera batean egin genituen sesio batzuk bezala ba, dantza baino lehen hasi ginen beraiek ba, itzegitarazten eta dantzarazten ere beste modu askotara eta improvisazio, bueno, ba, sekula egin gabeko gauzekin eta ba, beraien emozioak eta serreak eta negarrak eta laitasunak inseguridadeak beldurrak denetik ateazian. Ba, esperientzia berri bat, ba, aurrekotan initeun emanalditan oso diferentea eta ba, pixkat ausartzeko proiektu berri bat, gure konfort zonatik anateatzeko ba, esperientzi berri bat. Azkenean beste emanalditan pertsonaje bat bezala eduki deu eta oraingo hontan gea gu, eta espresatze deu gu geana, ez gea ba hoi, ez gea personaje bat, ninaiz Lierni, bea da Aiora, eta emanaldi hau ba, sortu da gure gandik, eta hemen reflejatze deuna da, ba, guk sentitze deuna eta guk nolakoa gea. Ni nator kultura askoz pues hip-hopa edo musika pues popa edo ez dakit nola deitu, ez? Orduan nei tradizioa gehiago kostatzen zait nola sartu, ez? Guzti honetan eta hori izan da pues nire erronka handiena, ez? Ikastea pues adibidez banakoaren erritmoa gehi sinteak nahastu, gehi samplerrak sartu, guzti hori pues bai izan da niretzako lan pixka handiagoa. Emanaldia bea, bueno, zoragarria izan duan ere ustez, ze pentsatu asko emateuna. Eta bueno, holako aukera bat edukitzia, aprotxagarri zaizuna azkenean eta ez emanaldia bakarrikan ikustia baizik eta geho bukaeran, ba, aur sortuan sola saldio eta partekatzeko aukera edukitzea baiekan informazioa, baita ere jakitean undikan sortu dan, hemen komunitateari buruz hitz egin da, komunitatean nik uste garrantzitsua dela holako azkenean hemen sortutako sorkuntza lanak dira eta bultzatu behar dira eta babestu behar dianak ere baita.